Eibarko triatloi taldea sortu genuen 2012ko neguan, eta taldea bera eratu zen ja 2013an, hau da, 2013ko denboraldirako. Klubera etorri ginen, pixkat azaltzera gure ideia zintzu ziren, klub barruan sekzio berria sortzea triatloiaren inguruan, eta baiezkoarekin aurrera egin genuen. 5-6 horietatik lehen urtean 11-12ra iritsi ginen, eta aurten 24-25era ia bikoiztu dugu. Esan dezakegu pixkat komplikatu xamarra dela, entrenamenduen asuntoa. Normalean izaten dena edo errutina bat izaten da, gutxienez, astean zehar, gutxienekoa izaten da modalitate bakoitzari entrenamendu bat, egun bat ematea. Azkena, aste bukarak aprobetxatzen ditugu bizikletan ibiltzeko, aste barruan denbora askorik ez dugu hortarako eta hori, aste barruan bakoitza bere erara ibiltzen da gehien bat, korrika igerian, aste azkenetan ibiltzen gara benain korrika saioa egiteko, eta hori aste burutan korrikak egiten ditugu, bizikletan ibiltzeko, larun bat denboraldia ez da oso luzea izaten dena 2-3 hilabete hor uda partean, eta gero beste urte osoan baititu duatloiak, karrera herri lasterketak, zikloturistak eta Ez dago astero-astero futbolean bezala adibidez, ez dago astero-astero partidorik, ez dago lehiaketarik, eta lehiaketa guztiak pilatzen dira apirila, ekaina, pixkat udara, udaberri, udara parte horretan. Pixka gogorra da, zen azkenean urte osoa entrenatzen duzu hilabete bat bera konpetitzeko, baina ere polita da, ez? Hilabete terdi hori eta bar, behin ja sasoi betean zaudela oso polita da. Naiz eta triatloia bakarkako kirola izan, nahi genuena lortu zen talde izaera hori, bai futbolak edo saskibaloiak dakan talde izaera hori benetan izatea, ez? Errepidean bakarrik ibiltzea nahiko arriskutsua, eta taldeak ematen dizu holako seguritate bat edo. Eta gero motivazio hori gehitzen du, azkenean zu pixka makal edo entrenatzera ez dakazu gogo askorik, eta azkenean 4-5 baldin animatzen baita taldekoa, zu normalean animatuko dira. Batzutan igual bakarrik entrenatzea ez dago beste erremediorik, beste batzutan ondo dator entrenatzeko, zen azkenean konpetituzu bakarrik konpetituko duzu, baina azkenean taldea eta lagunen apoioa beste mundu bada, ez? Azkenean korrika edo bizikletan berriketan jutea eta bar, tirada gehien bat, tirada luzeak egiten ditugunean, kilometro asko egiten ditugunean, kilometroak jan egiten dituzu, berriketan zoazelako, eta... Irtegetan eta horrela aldapa gora bakoitzak estutzen du jartzen du bere erritmoa, baina gero aldapa bukatzean dugu goran normala azkene itxitun dugu. Askotan konturatzen zara, nola taldekiderik gabe ematen du, egori gabe zaudela. Ni txikitatik izan ez biziketan ibilizalea, urriteare, azken aldin gehiago guztai zaiten, ondartzan igeritatere asko. Jola txikitatik guztau izan du zait, igeriketa, korrika, txerrinda denak, eta lehen urten triatloiakin hasi nintzen futbola utzita. Oiarrek esan zidan, ez du, taldea egitekotan gaude, beraz, nebari maezu, eta esamen narekin kontatu, ni lehenengoa. La verdad que teníamos amigos hace tiempo y me atrajo la idea y me apunté. Beti erakargarrien horretik entrenatzea, batez ere bizikletan eta entrenatzen. Triatloia esaten da bezala bizi estiloa da, ez? Barru horren sortzen zaizu eta azkenean kirolaria garenok edo kirola gustatzen zaigunek, kirola proposa da.